Gu laizter batxiler bukatuko dugu, eta batzuk badakigu zer ikasi nahi dugun, baina beste batzuk ez. Orduan, aukerak eta horren aurrean gaudenean zer gomendatzen diguzue? Zerrenda bat egitea, zure gurasoekin hitz egitea. Eitu batzutan, ez daki gertatzen den orain, zurazki bai, gure garaian norbaitek ezekien zer egin eta joaten zen zuzenbidea ikastera, derecho. Uste dut dela desastre bat. Ezagutzen du jende asko, ikasten du, 5 urte ikasten rollo bat dela, eta ez ezu gustatzen, eske hori desastre bat da, denbora galtzen duzu. Estatu Batuetan asko egiten da gauza bat dela, hemen ematen du, jarraitu behar duzula bide bat, ezta? Hemendik unibertsitatea tal, eta ez baduzu hori egiten, gero ematen du zure kurrikuluman laguna bat dagoela eta txarto dagoela. Estatu Batuetan jendea joaten da, igual, unibertsitatea hasi baino lehen, edo justu bukatzen denean, badoa hortik mundutik bidaiatzera. Eta ematen du erokeria bat, baina uste dut hor jendeak pentsatzen duela eta baduela ziurazki bere bizitza aldatzen da eta azten da pentsatzen zer egin duen zuen bizitzan. Ze oraintxe bertan, askotan zuen adinarekin, eske oso normala da ez jakitea zer egin. Eta aukeratu behar duzu, zein izango den zure bizitza, oraintxe bertan, zein izango den zure bizitza, ja betiko. Aukeratzen baduzu medikuntza, ja izan behar zara medikua eta gero ja esan duzu aldatu. Orduan, niri ezait erokeria bat iruditzen, esatea, noa Ingalaterrara. Ingalaterrara, lan egingo dut hor taberna batean, ikasi dut ingelesa eta pentsatzen dut. Edo banoa hortik ibiltzera Asiatik, Amerikarek egiten dutena munduari buelta matea, benetan ez da behar izan aberatsa hori egiteko. Gaur egun oso merkea da joatea hortik bidaiatzen motxile batekin eta hor ezagutzen duzu jendea, pentsatzen duzu eta ikusten duzu norantz doan mundua. Benetan uste dut orain erabakitzea zer egingo duzun zure bizitzarekin desastre bat dela. Ameriketan adibidez, jendea joaten da unibertsitatera ikasten du aurreko lehenengo 2 urteak dira ia amankomunak, batek irakasten du literatura frantsesa, besteak psikologia eta azkenean igual dira ingenieriak, baina ez dituzte bultzatzen aukeratzea haien karrera hemen 8 urte dituztenean. Pasio bat badaukazu, hori ikasten saiatuko nintzen. Hori ez badaukazu, ziurez bazaude, nik egingo nuena da, zerrenda bat egin, eta egia da, jarri dauzkazun aukerak, alde eta kontrako argumentuak, eta hor, bidea argitasun gehiago ekiko duzu, erabaki hori hartzeko. Saiatuko nintzen hitz egiten, gauza ezberdinak ikasi duen jendearekin. Eta zer egin duten horren ondoren, zein den bere lana, zer egiten duten lana, eta horrela, hori argitasun asko emango dizu. Ziurez bazaude, egingo nuen, erabako nuena, izango zen, ate gehiago irekita utziko litzaiakeen karrera hartuko nuen. Nire kasuan, adibidez, neukan ADE, periodismo, komunikazio audiovisual, uste dut psikologia, soziologia eta historia, horrelako zerbait. Eta horrean hartu nuen kazetaritza, adibidez. Eta ikusi nuen, kazetari bat izateko, ez duzula kazetaritza ikasi behar. Adibidez, ikasi alduzu ekonomia, eta ekonomi kazetaritza bat izan. Futbolari sinaten eta gero kazetari izatea. Kazetari izateko pilo bat bide zeudela. Eta gainera ikusi nuen, ez nuen nik ikusi nire aitak esan zidan, kazetarien artean langabezia itxela zela. Orduan hori, kanpora. Komunikazio audiovisual. Ikusi nuen, komunikazio audiovisual dela oso orokorra dela, baina gero egin alduzu ez dakit, edo diseño, publizitatea, eta adibidez, ade ikasten, gero publizitatea egin nahi banuen, kurtsoen bat egin alnuen, eta hori egin. Eta azkenean horregaitik hartu nuen ade. Ekintzaile izan nahi nuelako, ziurez negoelako, eta uste nuen, karrera horrek utziko ninduela, pilo bat ate irekita. Baina ere hori oso garrantzitsua da izatea pizkat ez dakit objektiboa, analitikoa eta hori, eta pentsatu zure aukera profesionaletan, baina benetan zure pasioa da baldin bada historia,
Bai, baina insistitu nahi dut, ze batzutan da, beti goratzen du lagun bat, historia gustatzen zitzaiola, hori institutuan zegoela beti historia liburuak irakurtzen, eta gero ez zuen ikasi historia, joan zen zuzenbidea ikastera. Baina zerratik, eske esan zioten bere gurasoek, eske historiarekin goze zilko zarela, no sé cuánto tal, ez duzula lanik aurkituko, eta gustatzen zitzaion historia. Zuri gustatzen bazaizu historia, ikasi historia. Eske hori da garrantzitsuena bizitzan, ikasi hori eta gero bilatuko duzu bizitza, edo ikasiko duzu beste gauza bat, edo ez dakit, baina benetan oso zaila da aurkitzea zure pasioa edo gustatzen zaizuna, baldin baduzu hori, ikasi hori, nahi baduzu ikasi psikologia, ez dakitzen bat langabezia dago psikologian, baina gustatzen bazaizu, ikasi psikologia, benetan. Nik berdina esan dut, Bai. Ez esan, Baina gero ziurez bazaude, zerrenda batekin.